Asteleen gaua, Gernika Jaialai, pilotaren ordua eta lekua. Gau ondizuela pilotazaleok. Gaur tentsio handiko partida izango da bibikotentzat biziki garrantzitsua da eta irabaztea. Irabazten baldin badute, ia matematikoki, bi eta utzi irabazita matematikoki eta bi eta bat irabazita ere ia. Finalerdietan izango lirateke Johan eta Lopez eta Arbek eta Mantzik berriz, bi eta huts galdu zuten lehenbizikoan eta gaur derrigor irabazi beharrekoa dute aukerei eusteko. Antjon Alberdi, Gabon! Gabon, Xavier. Bueno, oso favorito aldira Johan eta Lopez? Bueno, ni pentsu dut baiet, azkenien Imanol da atzien horre atzok badurtan izarra, aurrien daukien bikotie aurrekan poraketatik dator, zoritzarrez lehenko partiduen itxura eskaskamarra mogen, eta haber gaur bintzet itxura hori hobetzeko aukeri daukien, eta ez dutasun bizkate mondotzien Johan eta Lopezi. Emaitza zarago nik uste helburu horrekin etorriak izango direla, ez da, nor gaituk eta guk ere jokatzen diagu. Nik pentsot hori dela, euren helburue gaur hori zengo dela, euren jokue bintzet erakutzi, eta euren jokue erakusten badabe, zeinek daki aukerak euki alda bezan ala, ez. Anne Murua Mendieraz, Gabon dizula. Gabon bikote, Gabon ikusentzuleo. Ze berri dugu gaur? Gaur oso sarrera gutxi gelditzen ziren lehiatian, gaur ere guztiak agortzea espero dute, eta zuek esandako bezala, partida bizia espero dugu, favorito dira Johan eta Lopez, finalerdien atarian daudelako, baina Arbe eta Mantzi saiatuko dira euren maila erakusten, aldarrikatzen eurek ere tokia badutela Gernikan, eta ia partidaz gozatzeko aukera izaten dugun. Gaurko hau, 8. jardunaldia. Zortzigarren jardunaldia eta orain arteko lanak datu hauek utzi dizkigu. Eginak 10 terdi izan ditu Johanek, batez beste bi partida jokaturik, Arbek jokatutako bakarrean 6 galdu zituen, egin zituen. Galdua berriz, 6 terdi Johanek, bi partidatan 13 alegia, Arbek jokatutako partida bakarrean 4 galdutako izan zituen. Pilotakadak. Bikoteko 149 Johanek, bikoteko 154 Arbek, eta atzelariek berriz, Lopezek, Eginak partidako 3 terdi, Mantzik 2, galduak 5. Pilotakadak 151 ia. Lopezek, 155 bere bikotean Mantzik. Eta ordoaz, epaileak, eta bimutiko, antxaren erdira, pilotariak ere bertan aurkeztuko dituzte. Ez gara astuko beste behin, gogoratu eurek diela geroa. Esan bezala, gaur irabazizkero, bi eta huts irabazizkero, matematikoki finalerdietan Johan. Eta Lopez, bi eta bat irabaziko galdute berriz. Akteoaren arabera erabakiko litzateke. Edo erabaki daiteke. Hor dira.
Johan Sorozabal, lehen da bizikoa. Iarritzetik etorria. Armeiaren kontra irabazi zuen. Eta Imanol López. Lehen biziko partidaren lehen jokoan. Kaskar aritu zen. Pero arira zer nolako baina daukan erakusten. Gogoratzen. Aurkariak. Noan txapelketa irabazita heldu ziren ona. Jokin Arbe, Markina Xebeiko aurrelari bizia. Atzelaria Mutrikuarra. Mikel Antzisidor Mantzi. Lehenbiziko partidan galdu egin zuten. Irabazteko utxurarik ere ez zuten eman. Beren mailatik oso urruti geratu ziren eta arantza hori ateratzen saiatuko dira gaur. Sakea, Johanek, edo Jokinek. Johan edo Jokin. Gorri. Partida Markinarraren sake batekin hasiko da. Bibikote bikain nor baino nor gehiago. Erkiaga. Orain jokoan. Bi joko eta huts irabazi dute Erkiagak eta Ibarluzeak. Hasieratik faiatzen hasi dira, erregalo asko dugu. Ukien aukerak ez da aprobetxau eta ez da erten, ez? Gure nahi ginen pentsamentuak. Ez, gauzak ez dio ondo urten, ez? Baina, bueno, gu arriskatzera etorriga, utzako sari bat hemen egotie, eta ez da ondo urten. Eurek oso ondo bilide, bai Jon eta bai Ariz, horizonak emon, eta urrengora begire. Hartu dugu ritmoa, Johan oso partido interesgarria egiten, nivela hundiarekin. Hemos hecho un buen partido, creo, con Imanol. Sabemos que si ganamos vamos a clasificar. Johan eta Lópezen kontra partido gogorra gaur, eta gure jokua mai erakusten behintzat eta gauza goetok atzea. Oie, gozea ekarriko dute, ez? Azken finean hemen Gernikan denok nahi dugu irabazi, eta opeareik ez dira izango gutxiago. Gainera lan handia egin dute horre goteko, postu hori merezita ukitzeko, eta segurazki topera etorriko dira. La llave va a ser el saque y rebote, no dar la pelota a Jokin adelante. Eta batzean Mantzik, saldi bat, ez? Aurrera atzera ibiltzen da, energia handiarekin, gasolina handinarekin bere gorputzean, eta hori ukitzea, hor barruan nabari egiten da. Lehen da biziko sakea, Jokin Arberentzat beraz. Atoa Markinarra. Vamos! Euskaire! Ongi kendua. Sinek! Ska! Aire! Barrura, eskura etorri zaio Johani. Ongi sartu du Jokine. Libre, libre! Aire, los dos! Abiatu hor! Imanol Lópezen errebotea, Erki sartu du, eta boztu ere dokore. Bueno, lehenbiziko tanto ona. Bai, Hor bila joateak asko balio zuen, eta zeinen ongi sartu duen. bai, nik euren Jokin eta Mantzin aurreko partiduen hori botanean pizkat faltan, ez? Jokinek zozer badauke hori da. Horre, aurrien oso bizi topetzen dabela peloti eta tantu amaitzen badakizela, ez? Eta aurreko partiduen hori ez gendu nik usi, eta gaurre beste suerte batekin da bien, azierto honek bestot lagunduko zela moralki, eta partidu bat eitxeko gait izan.
Jagi bat, bi. Eta hurrengoarekin. Atera du sakea. Hemen eskura eman dio. Johani baina bai. Otea egin du. Pilota horrek. Lapurtarraren saskian. Bai, hor esker horman berak pentsa baino gehiago oteako, gorputzera sartu jako eta peloti sartzi lortu da benarren. Vamos ahora! Seguramente zestik dauken tripa horrek beran gorputzien Venga, a disfrutar! emon eta pelotik rebota urten dago. Begira. Bai, argi azaldu Jokinek. Jokinek ez Antxonek. Eta Jokin konzentrazio gorenarik ikusten dut. Bai, azken nien partido oso garrantzitsu da eurentzako. Hilala biziku esan lehik ez, multzo honetan aritz eta beia aurrera junde dauz. Imanolek eta gaur irazten bi partido bai, eta eurek seguramente igual ja kalien eta danagatuko ziren. Ezin izan dute. Arbek eta Mantzik. Pilota berbera ekin jarraitzea erabaki dute. Ze iruditzen zaizu taktikoki, Antxon? Ba, pentsetan egonaz igual hori ingo bela, ez? Azkenien bikote naranjiek bai ala bai pelota bizize bidau, eta gero Imanol be txapelketa honetan ikusten gabiz, nahixa da bela pelota bizizaz jokatu, bera erretza heltzen da gora, esfortzu kitxitsua imidau, eta eroso sentitzen da mitxartien bintzet, holan jokatuko dugu, eta gaur gainera aurkari moduen ez dauke bikote oso indartzu bat, berari mina itxeko pelota bizi horrekin, normala bitzaintzat euren partetik. Ez du ezker normal sartu, Arbek. Ven un poco. Voy. Venga. 12. Tú. Johan. Bien. Venga, tuya. Imanol. Aire. Venga, alzado. Ahí va. Venga, entra. Esan, Amar terditik, Zumaiarra. Otra vez, sale tú acá, poco. Y ahora. Voy. Ez du pilotari saskian sartu. Johane. 3 eta bat. Bai, eta Jokin gaitzik esan dugu, baina Manzi be partidu hasiera honetan txukun bintzet aurreko partiduen pelota erretz asko galdu zitxun partidu hasieran, eta gaur momentuz galdutakorik ez. Imanolio pelotegu aguantetan, eta momentuz bintzet bikote naranjia itxura hona emoten. Lenguan ohartu zirenerako dena Joana baitzuten. Bai, eske hain txartu hasi ziren, Jokinek sake rematien ez ban asmau, eta Manzik be 3-4 pelota oso erretz galdu zitxun, eta entero gorduko lehenengo zeta galduta eukien. Eta horri buelta emoti ez da bape berta. Erra, luze, baina zahazkiko arrastola heldu gabe. Lopezek eskatu eta errebesez atzeratu. Ez duen ongin urtu. Eta azkenean defentsako errebotea. Arbek atzera. Ongi Mantzi. Atzelarien arteko borroka. Venga, otra, aire. Bien. Ondo Imanol. Voy. Otra, aire. No puedo. Ezin. Johanek erreboteatu, bila Jokin, baina ez da garaiz heldu, hor dago Mantzi. Venga, entra. Errebote ingurutik eutxi Imanolek. Erki Mikel. Beste bikote badau. Lehenbiziko tantootan. Eta hemen Imanolek, ezker Ormaio eta kanpora. Hau eta bat. Bai, eta sendotasun handitxe erakusten bikote naranjie. Inkluso tanto honetan ikusigu Mikel bera agintari. Pare bat pelota lortu da bezkauzki hor Johan eta Imanolen artien. Ez dio ondo alkarru lertu. Horren erruz errebotaben biharrezen dabe, eta gero bera iniziatibi hartu da benien. Oso zer iso, Imanol artien mantentzen eta arazuetan jartzen. Bikote, barkatuko didazue, elkarrezketa berezi bat baitaukagu hemen. Ia kantxan bertan, Andoni Parragirre, Gabon. Gabon.
Andoni, astelenero izan ohi dugu gurekin hemen txoko batean erdi ezkutaturik argazkiak ateratzen, ez da? Hemen eskutuan, hemen zarean kontra hor ikustea gonduen. Gaur gainera partida berezia Ilobak, Manzik jokatzen duelako. Hala da, bai. Beti ibiligea bere atzetikan, urtia dia, umetatik da. Hemen gaur importantia hemen egotia. Andoni, zuk hemen bi pasio uztartzen dituzu, argazkiaritza eta zesta. Hala da, bai, beti ere argazkia gustoko, eta lobia eukita horre jolazten, oain eta gustoro. Ondo ekin dio lehiari. Bai, ondo hasi dira, egia zan partidua, bueno, momentuz ondo hasi dira, aurretikan. Aurkari gogorrak dituzte gaur helburua betetzeko. Partidu zaila, Lopez ere oso abia da, eta Johan ere oso ona da jolazten da, bueno, horrengo ja. Eskerrik asko, Andoni, segi argazkiak ateratzen eta gozatzen. Izu da, imi esker. Oraingoz aurretik dira eta itxura oso ona ematen gainera, bai. Barrura eskura etorri zaio Johani. Bakarrik esan dio Jokinek, baina ezin izan du erreboteatu Motrikuarrak. 2-4. Bai, eta hor, tantu egin deuki dau, Bai. Txokur esan lekue, pizkat arro bai urte hotzek, gero angulue garrapa hotzek justo, eta Johani zuzen etorriako. Baina hori da, nik uste Jokin egin bida bena, hor tantu amaitzen alegin du, Gerniken espazio gehiago dau fronto normal baten baino, eta hori aprobetxetan saiatu bidau, aukeri daugenien amaitxu, eta berre, azertetzen badu, gerrazko mongotze bikote hori zai. Dartzu Mantzi, pasa egin du Imanol. Bi agindu dio atzelariak, baina. Bai, igual Jokin zabaldu da izen be bai. Solo! Ondo Jokin. Arrotu eta errebote ingurura Eutsi Lopezek. Solo! Arbe. Activo estás. Ezker horman erki jarria izan da Lopezen hau. Bai, eta hori ikusi dugu entzun indogu batez, bez? Imanolek eskumiaz botatzen da ben izelan, esfortzu itxen da ben, eran mikrotatik entzun itxen da, eta horrek erakusten dago, ez? Sufritzen da biela, bikoten aranjiek lanak eraitzen da biela, eta pelotaka da oso ona bota bietzen dago horbetan duitzeko. Partida berdintzeko aukera dute favoritoek, Johanek eta Lopezek. Los dos ven un poco. Sake ona oso. Tú. Bien. Bueno, Johanen pilota zen garbi. Baina hor ari da, aukera batzuk ematen. Bai, hor, bai Johanek, bai Imanole bizek eukida behar ondo, eta hor da bizpizkat, ez dakit, elkarreztizen ondo ulertzen edo, lehen bepare bat pelota jauzi jaku ez hor bizentartera, oin, igual Johanentzako baino Imanolek atzetik aurrera erretza eta hobeto aprobetxetako peloti izena zen, baina bueno, hori hobetu biko partidun zier, bestelan tanto desente inaldabez, bikoten anakiek hor. Guztaiaz jodu pilota hori. Garbia zuen, atzelariaren zat. Agian hobea, baina bientzat pilota garbia. Sakea luzegi orain, Markinarrak. Lehenbiziko pasa. Bigarren aldo. Lehen elkarrizketa itzen da bielan eta pasa. Venga. Ongi gurutzatua. Edarra. Eta Mantzik ezin errebote. Errepilotak adau bai. Bai, hor, Mikelek ez dau pentsau bainatzen alduko danik aurreratu inda pixkat, eta gero ikusi da benin ja heltzen dela, ez dutzen bon denpora ikatzera bueltau, eta Imanol etxulara azertu dugu inguen. Eta iruditu jada Lopezek atzean eginak. Johan Sorozabal. Luze, oso luze. Johanen lehen bizikoa. Venga.
Ven un poco. ¡Aire! ¡Aire! Ongi Jokin, ongi. Bien, Rebote Johan. ona. 2, Unpagoran Mantzi. ¡Aire! ¡Aire! ¿Qué tal? ¡Sale! Erreboterako utzi Luze! behar. Barrura ederki, aurrean botean ginaraziz. Baina Lopezek konfiantza handia du hor. ¡Tú! Bien tartera. ¡Sarko! Jokin, Ormabikoa, doktore. Eta orain ere, Venga. Johan erreboterako utzi behar izan du pilota bat. Bai, oime... Deskonexio txiki batzuk izaten ari dira. Oime lehentxua komentan ogarin, ez? Hor, behatzi, 10, 11 kuadru edo izan eman zin errebistezko pelota horrek ez dabiz ondo irakurtzen, ez di koloketan, pelota hori aire sartzeko, eta ero Johaneko errebotera lagata, errebotetik lantxarrak lagetxu, peloti inderri barik, oso atzetik, eta ero Jokin lako iztari bat aurreneko itxe, ba, tanto erdi emoti da berari. Venga. ¿Qué tal? Sin red. ¡Aire! Johan! Sin red. Ezin Mantzi. Eman egiten dio. Ritmo. Hay que tocar pared, Venga, vamos. Hor entzun dugu Imanol, ez? Erritmo sartzeko eskatzen, atzeko ormara heldu bidiela. Hemen errebotetik partidu irazti oso gatsa da. Eta oin arte, Johan bera ikusi dugu geisha erreboteetan, Jokin baino, ez? Da hor gero, bueltan sortu dizen aukerak, eta Jokinek itxuntantuek ordu ba. Imanolek badaki hori, eta Johan izkatzotze goiz, atzeko ormara heltzeko. Ven un poco. Sale bien. Ondo Mantzi. Venga, los dos, ven un poco. Errebote indartsua, 11tik mutriko barra. ¡Aire! ¡Sale! ¡Aire! Venga, ahí. Bien. Los dos, Pilota sartu duen. Voy. Imanol Eskumaz. ¡Dale! Errebotea. ¡Barru! Dos. Arru. Voy. ¡Aire! ¡Venga! Bien. Dale. Sale bien. Dos. Bien, Johan. Los dos, Erki Mantzi. ¡Aire! ¡Aire libre! Los dos, Los dos. Venga, entra. Sal. ¡Aire! ¡Sale! ¡Aro! Ardek barrura errebotea bikain. Mucho. Eta heldu eginda, Heldu eginda. Luzie da izen berda. ¡Aire! Mutik garanta eta beso eta saski edenak luzatuta pilota zail horretara heldu eginda. Errebote ona orain. Arbek. Orain arteko tantorik piloteatuena ikusten ari gara. ¡Aire! Johan! Dotore. Tanto landua izan da, eta hori Mantzi. Abiatzeko indarrik ez du izan. Siempre vas a hacer mucho más daño si entras de revés ahí que... Bai, lan asko inbiarrizen dabe tantuen, bi bikotiek eukitxu eukerak, ikusi egur Imanolek pelota oso gatx bat sartu da bela bote korridora, eta gero tantuei buelta emoti lortu dut zienien, lehen komentetan egoarin, ez? Beinatzeko ormara heldute, aurrelari saia aukera asko zabaltzeagoz, eta Johanek ez du markatu hor. Venga, ven un poco. Sake ona. ¡Ven! ¡Aire! ¡Qué anima! Seina berdin. ¡Libre! ¡Sin net! ¡Venga! Voy. Tranquilo, Barrura libre. Jokinek, ondo. Torri buscat! Voy. Venga! Erki Mantzi.
Edarra. Eta ze errematea egin duen Johanek. Niot. Bai, hor nik ez dut hile edo bizi kokatu da bela, lurrera bota berzen dau, pizkat motz geratu jako, eta, bueno, bipareta botati erabaki dau, eta oso ondo. Edo neuretzat edo zuentzat. Hori da. Pilotaka da honetan erabakiko dianik tantoa. Hori da, hil edo bizi, eta ondo urte hotze, eta tantu galde, eta ja, markagailuen aurretik. Lehen biziko aldiz, aurretik, Johan eta Lopez. Ondo sartu da Jokin, atzera. Edarra. Erra. Hor, Ondo, bi tanto dotore egin. zelako abiadura mototen errebotetik, hor gerrisen bada inderra. Peloti zelan bajatuan frontizien eta lurrien ez dago txistu behartu da ben. Zortzi eta 6 oso derrak izan dira. Bai, eta gero, Apurtarraren azken bi tanto hauek. Jokinek nipestot hor hausartu jatu bidala. Esake restora sartu eta hor tanto amaitzen alegin du bidau. Hile edo bizi jokatu, baina hori zen bida beran armia. Atzeko hormara bota eta errebotetik tanto sartu motu, bizkat tontor bizi gatatu, ez? Lauter dipos kuadrun peloti ukiot eta urrengo pelotakadan tantu hostia, hor hausartu jokatu bidau. Ea zer dioten. Pilotari. Pasaut hartu. Baina bota, Bai. Bez, Javier Bentsaka da Margineko eskolako sortzailetako bat, eta kantxeru eta izendako urte askotan jokin txiki-txiki izautzen dau. Eta zautzen, bota enbiozu. Bai. Hortxegaz, Segi, partidu zau ezetan, segi. Venga. Hortxe gaude. Bai, azkarre hau. Kantxara berriz ere. Lehen biziko jokoan. 4-1. Eta 5 eta 3 eta 6 eta 4 aurretik joan dira. Partidu algo, Bai. Hau izen bide, Mikel? Bai, venga. Mikel, baina orain 4 tanto segidan egin dizkiete. Ane! Baia. Xabier eta beste mutrikuar badaukagu hemen armaietan, Ekaitz Mendizabal, Gabon. Gabon. Askok agian, Goxerri ez izenez ezagutuko zaituzte. Bai, bueno, maizitine Goixerri izenakin jokatzen eta ala ezautzei. Miamitik bueltan, Gernikara zuzenean. Bai, justo atzoa jau ginean eta gaur kuadriako eraman zita gaur beha jokatzen zola eta behi animatzea eta behi ikustea. Zue gainera, Miamin, orain arte bikain aritu zarete, Ekaitz. Bai, bueno, ostiralean euki genuen finala, irasin genuen, ondo jokauta eta posik. Baina, bueno, oporretan pixka deskantzau eta horixe. Ekaitz, afizionatuetan ere mantzirekin jokatu azara, elkarrekin bikote osatuta. Gaur zer moduz ikusten duzu? Bai, azkenian umetatik batea jokaure kuadriako agea eta ondo. Eta gaur ondo ikusten, momentuz. Hola segitzeuen, nik uste papel ondar hola itxena merezireu eta hola segitzeak gala. Ba, eskerrik asko Ekaitz eta zorionak. Hale, eskerrik asko. Ekaitz Mendizabal, Goixerri mutrikuarra. Miamitik etorri berri txapelketa irabazirik. Rebote zaila izan du hori, hemen Zabalera bikain. Ja. Asko arriskatuta, baina aurkariak biak pasatu egin ditu pilotaka da horrekin. Johan. Bai, eta konfiantzia hartzen, ez, hor. Seguimos concentrados. Bera erazure, tantuek eitxiek emoten da ben konfiantza horrekin, eta, bueno, baina eskumia sartu da benin, behin albotik botako gule marketo honin, aurrelari aurkaritzeko itxuri edauke barrure txapagaineko defenditza guti, eta hor, Zabaleko onak urte hotze, guztizen gaine du Jokin, eta beste tanto bat berarentzako. Los dos, ven un poco. Saque ona. Voy atrás. Voy. Bien. Mire. Mantzi. Dos, Amabiterditik errebesez. Aide. ¿Qué tal? Libre. Bien. Los dos. Voy. Aire, dale. ¡Ya! Barru. Barrura Jokinek ondo eutxi Zumaiarrak. Ordu aukera. Itxakaren bila ez du pasatu. Mantzi. Sale. Tuya.
¡Aire! ¡Ya! Los dos. ¡Tú! Johan. ¡Esan! ¡Aire! ¡Y! ¡Los dos! López. ¡Libre! Los dos, voy. Zumaiarra agintzen orain. Alta! Sale! Jokin sartu da, arrotu. Bien, Johan. Errebote ona. Mantzi. Sale otra! Lekurejun! Aire! Labur geratu zaio. Yo dentro! Jokin, txokora. Doktore! Imanol abiatu da. Une batez pentsatu dut, iritsi ere egin behar zuela, baina ez. Bai, hor. Bero, arriskuak hartu hartu behar dituela esaten ari zara, Antion, eta oraingoan erremate dotoreak. Bai, hoize da, mirabena ez, aukeri daukenien, frontoi honek aukera hori mototu ez, espazio asko dau, bota momentuen, ni bestot inok ez dugu lebentzau Imanol pelota horretara helduko zaniek, egizea pelotia ja bizi dauela eta nahiko atzera heldu dala, baina bueno, pelotian bizitasun horrepe aurrelari xai beste joku bat emotutze erasora jokatzeko, eta hor konfixantzia hartzen da ben Jokinek eta tantuek itxeko gaidan. Euren garaipena ni bestot horti pasetzen dala eta. Aire! Ondo kendua. ¡No! Vamos, Amargarren tantoa. Vamos. Jokarentzat eta Lopezentzat. Bai, oin, Imanol pelota honekin oso eroso dabil, ja erretzeltzen da bera atzera, bera ipaseten botze be, Johanek errebotetik ja berak inaldaumin, lehen defentsan jokatu duan, peloti hotza gueni, baina oin ja Johane berapen mineitzen dau, eta berak hartzen da nien abiadura asko zartzen dau, eta oin momentuen bikote hori oso eroso ikustot kantxan. Eta batez be, Johan Saki ebe oso ondo ateten. 6-1 partziala dramate. Bien. Bien. Sale. Venga. Los dos. Mucho. Larri baina hori ere sartu. Atzera Imanolek. Barru. Dos. Barru Jokinek. Johan. Joder. Ez zuen pilota erraza. Punpalaster sartzeko Berantegi. Ez du jasotzerik izan Punpagoran 11-7 badoaz Johan eta López. Aupa, Mikel! Va! Venga, Dos. Lapurtarraren sakea luzegia. Venga, hoxe, bilatu hor. Venga, ontxe, Vamos, venga, Venga. Bina pasa egin dituzte. Dos, ven un poco. Aide! Goiko lauzaino eta kanto bikaina atzelari motrikuarrak. Bai, hor, Mikelek erresto oso ona bota dau. Eta Imanol atzeruz doiela, atzeko hormian bilurretan bizkat, bizkako kilduta eta ez da pelota hori sartu. Hortxe uzue hor arriskutsua izaten da, sartu ezean bueltan. Bai, batez be, referentzisi galtozu, ez? Ez dakizu oso ondo atzeko hormien nun dauen, eta bizkat bilurretan bebazoi ez, eta, bueno, zailtasunek areagotutzen dira. Atera, Aire! Venga! Atame! Izketan! Aire! Agatu, bizkat! Aire! Entra! Jo! Balaster, pilota zaila erki sartu du. Mantzi! Sale bien! Eskuinez López. Aire! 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 Lo entró! Arro! Kampora.
Ez, barruan izan da. Bai, ez da zabaldu. Hori igual bai. Hori kanpora. Hori kanpoan izan da. No. Beno, bederatzi eta 11 eta ez taldea, Ez, bertan da, pare bat anto itxemotxu, zeta jokuen dau. Eta aber urrenko tantu ez zelando izan. Beno, ikusi duzuen ora joan den pilota hori. Aurreko batean ere gertatu zaigun eta gaur ere bai. Gure atzeko bunkerra. Gure atzeko kamerariak babesteko jarritako hori. Beira erabat itzatuta geratu zaigu. Tentor! Bau! Aire! Errebesez. Abre! Indartsu Johan. Aire! Edarra. Eta pasa. Bada horkatza. Bai, hor, inderra asko dauke eta errebete honetan behar ikusi gu, ez? Frontizien altura asko hartu, Jokinek ezin izen dago airera aldu, eta Manzi erdibidien gatu da pizkat, eta eroatzataka ez dute monten porai. Pelota hori defendatzeko. Tanto garrantzitsua zen ba, 12 eta 9. Venga, los dos, Voy atrás. ¡Tú! Asko behartu dute Mantzi, baina eutxi. López. Los dos, Dale. ¡Oh, aire! Quedan. Aire. Otra, aire, venga. ¡No! Sale. ¡Aire! Kanpora. Ezker horma jotako pilota zabalerantz zijoan, bada ez bada azken unera arte jarraitu dio Imanolek. Eta ikusi du kanpora zijoala, pasatzen utzi dio, eta hori izan da horien 13. Hane? Javier Mentxaka daukat aldamenean, aholkulari lanetan ikusi zaitugu. Javier, Gabon. Gabon. Arbe txikitatik ezagutzen omen duzu, ez da? Bai, umetatik, zen negoaz eskola nazizan, da arain egun ezautzen. Etorriko zen negoaz partido ikusta eta apur bat laguntza eta bai, oiatzi etorrena. 8. atsedenean Javier, ze aholku eman diezu? Ba, segitzeko bere joku itxen. Azmetan ez dixela egin, bere joku indixela. 13 eta 10 doaz markagaioan zuk ze itxura hartzen diozu, Setoni? Politxo, itxura hona moten daz bintzet, da hori itxema da ez da gitxi. Gaur aurkari zaiak dituzte, Johan eta López, eta irabazi beharrean dira, Arbe eta Manzi. Bueno, irabazi beharra, bai, iruazte da baina partio gatsa dugu. Programa irabazita, ez dute hainbeste presio behar bada, ez da irabazteko asko dutelako. Bueno, euren burua izartzen da horrek. Ostontin ez dauke, motiboik ez dauke, baina eurek sartzen nahi da beta normala, ilusinio dauke. Ba, eskerrik asko gurekin izatearren, Javier. Ez da zehatxik. Javier Mentxaka, irakaslea, txikitatik, Arberen aholku emaile izan dena. Eta eren egun deitu ziola, esan digu, Jokinek berak, etorriko altzara guri laguntzera. Poz hartuko zuen, Bai, bueno, egitzen da, Markinen eta beran partiu ikusten da, askotan egoten da, da, bueno, txikitzetik beraz eukidaben pertsonat izen da, normala Jokinepeko bizantzi euke berakin, eta, bestot pixei egotela ilusino berezizek gaur hemen egotia. Lehenbiziko hilaran dago armaietan, bere aldamenean jarri gara, eta etengabe ari zen partida nola zikoan esan eta esan. Zer egin behar zuten esanean? Hor Jokinek ez du pilotarik ukitu, Mantziren abalekoa izan da, hemen ez zinordea oso behartuta. 14 eta 10. Bai, eta hor, 11 eta 9 pintxe lortu dabe, baina bikote hori oso sendo dabil, gauzak oso ondo itxen.
pelota honekin eroso kantxan eta pizkanaka zeta euren aldera eru. Venga, Kabarte, segi, horre, Jokin, venga, guazen, ba! Johan Sorozabal. Venga, va! Pasa. Luzegi, hirugarren. Eta garaitxarreko pasia haute, Javier. Lehenengo zeta domina haute, 14-10. Aurrien olako iztari bat eukitxe, urrengo zetera bi pasakin juno, irukin juno alde darra dago. Txokora ez du engainatu. Mantzi. Bien. Barrura. Ondo Mikel. Solo. Sale, Voy. Venga, ¡Aire! ¿Puedo? ¡Aire! Horren ez du asmatu Jokinek. Johanek atzera. Ondo. Dale. Eta Txula. Mucho. Ez da heldu. Mantzik Txula. Eta Lopezek oso behartuta. Ezin jaso. Bai, da hor. Eskerrak azkenien Mikelek tanto amaitxo dela, baina Jokinek aukera bi eukitxo. Asinistu, Eta ez da bape asmau, horre. Ni pestote ez da bilela bape berosogo errematien, lehenengo errematien ez da inorren gainau. Bigarrena txokure esan eta barrido angulo harrapautze. Eta barrido altura askokin, hor ni pestote txapagainen gehitxua justetan saiatu dira bela, eta ber, konfitxantza hori hartzen da bentze, eurentzako derrigorrezko da. ¡Ay! ¡No! ¡Atera! ¡No! ¡Dale! ¡Altura alta! Barrura erki. Hori! Bikain. Aurrean jagi handia eginaraztera joan da. Eta lortu du. 12 eta 14 eta bizirik segitzen dute. Bai, ondinok beste hiru inbitzu ez, baina, bueno, pizkanaka urratzen. Eta badazpadan, euren bierra itzen, hori konfunditzen dien, eta zeta irabazti lortzen da. Ia Jokin sinistu. Vamos, Bioso, mutrikuarrak markinarrari. Guasin, Aire! Eskura eman dio. Pilota zaila sartu du Mantzik. Ara! Orain Lopezek berak eskatu dio atzelariari. Baina utzi ikaragarria egin du eta garesti ordaintzekoa izan daiteke. Bai, itzen da, lehen aurre haua komentagun bat, ez? Johanek ondo eukideu, baina atzelari atzetik aurrera dator. Hobeto ikusten dau, botatzeko hobeto dauketa. Gainera hor eskumia sartute, kantxa erdizen, txapagainen bota edo txitxakera bota bakarrik Mantzik egongo zanek kantxa goztuek kubritzeko eta aukera ezin hobie galdu dauz eta amaitzeko. Atento! Corri! Aire! Aire! ¡Háblame! Halo. Bai. Gero gainera gora joan da, Benova! Aizue, lehen da biziko tantoetan. Arbe eta Mantzi aurretik. 4-1, 6-4, gero nagusitu egin dira Luzaro Xamarrean. Horiak 11 eta 7, 13 eta 9, 14 eta 10. Baina une honetan 14 berdin, joko honetako azken tantoa. Ongi gurutzatua, López. Mikel, aire. José. Aire. Johan. Aire. Voy. Esketan. Eskatu. Aire. Eta eutxi Lópezek. Dale. Errebotea. Arberentzat, barrura. Libre.
bota zuen, baina ongi sartu du. Johanek ere bai. Tentsioa dago hemen. Barru, bote handia egin arazi, baina ez du pasatu. Atzera Arbek. Eskumaz Imanol. Mucho Mikael. Ikain. Zenbat balio duen honek. Barrura. Ezin Arbek, Mantzik bai. Errebotea Lapurtarrak. Barrura. Berriz ere Mantzi. Hau tanto garrantzitsua ez ezin ekagarri ere bai. Bikain. Ondo Mikel. Johan. Mantzi errebesez. Arrotu, luzatu, errebotea berriz ere Lapurtarrak. Barrura indarrean. Mikel. Imanol Pumpagoran. Atzelariek daramate tanto honen zama eta Johan ere sartzen ari da. Arbe ikusle. Hor sartu da. Atzera. Ez da txarra. Barrura Johanek. Eta behartu. Aze tantoa. Itzela, tentzino askokue, esfortzu askokue. Eta orain arteko gogorrena. Eta bizi-bizi jokatuteko, Bikain Mantzi. López. Biladoa Johan, ez da heldu, baina hor dago Imanol. Haze tantoa. Imanol, errebesez atzera, Mantzi, tanto gogorra oso, errebotea Jokinentzat. Barrura bote handi egin araztera joan da, eutsi Imanolek moztu. Sartu Mantzik, eta orain atzera, eta txula. Jaso Imanolek, biladoa, bukatu beharra dauka Jokinek. Eta ez du barkatu. Kanpon izan alda. Kanpon izan alda, ez dago, argi? Bai, kanpon izan dela adierazi dute, bai. 15 eta 14. Beno ba, errepika eskatu dute. Hala? Bai, eskatu da, bai, errepika eskatu dute. Beno ba, ikusiko dugu. Aurrekoak entzungo zoan bestela. Se txapia da. Nire ustez kanpon. Jokin enorme, Bai, Bai, bizualki, bai, zauzer entzutie bitxain duate, baina bizualki ez dau boterik emon pelota horrek. Beno ba, bukaera oberik eska aldaiteke. Tanto zoragarria jokatu dute, 45 pilotaka da jo dituzte. Jokoari bukaera eman dion honetan, eta zaleak batzuko hartuko ziren denak, ez? Bestela, tantoan orentzat den jakin gabe tabernara abiatu denak, markagailuen bintzat. Abiadura, egarri handia beharko du. Bai, bueno, markagailuen bintzat. Bai, 15 eta 14 jarrita dago, baina hori epaile gasieran eman duten erabakiaren araberakoa da, baina hori ez baian dago. Begira, epailea, begira. Eta guk hor, leio txori itxi beharra daukagu. Justo, kamarako epaileek berak, epaile bera dau kamarian parien, baina ni pentsetot kanpuen izan dela, Xabier. Hemen Arbe protestan. Ospatzen, Arbe ospatzen. Eta hor konturetu da txarra monda bela. Ba ez dut uste beste irudiri daukagunik. Johan Epe zuzenien eskatu dau, eta epaile oso ondo kokatute egon da, marra egon da, eta hemen aurreko epaile Epe eukiko dau zer esan ez, entzun eitzen da. Egurre da kontrakantxie, eta aurreko epailek derrigor entzun bihar izan dago, egurri izen bada. Eta esatutut, niri bizualki, kanpuen bitxain duate, ez da belako poterik emon. Ba, horre manduguna baino irudi argigarriagori espaldima daukagu, epaileen lemiziko ebazpenak aginduko du, eta 15 eta 14 litzateke garaipena Johanentzat eta Lopezentzat. Haze lehenbiziko jokoa ikusi dugun. Emozioz beteriko bukaera,
emozioa bakarrik ez, esfortzu fisikoa ere muturrekoa izan da atzelarientzat nagusiki, eta mantzirentzat bereziki. Eta tanto amaieran ja ikusi dugu Mantzi bera pixka bat pelotia hilagetan, baina alanda guzti txulara heltzi lortu dau, azken horreko pelotaka da horretan, eta tanto erdien dela gatze jokini, baina oso gitxia itxik kanpora joako emoten da benez. Beno, baina kantxara itzuli dira gainera Johan eta Imanol, eta ja epaileak ere bai, eta... Hemen txadukago Imanol aprobetsatu egingo dugu, Xavier. Imanol, azkenean, kanpoan izan omen da azken tanto hori, beraz seta zuena da. Bueno, horrela da, pelota azken finean batzutan alde etortzen da, beste batzutan kontra. Garbi dagoena izan dela izugarrizko tantoa, eta publikoak asko gozatu duela. Nahi baino gehiago kostatu zaizu ez da set hori iztea. Bai, duda gabe, azken finean hemen nivela dago, eta beraiego daukate irabazteko, guk ere gogo berdina, azken finean bate bakarrik irabazi aldu, ez? Baina, bueno, importantena izugarrizko azken txanda izan dela, eta orainea berriro espektakuloa segitzen duen. Imanol, bigarren set honi begira, zerbait aldatu behar alda? Bueno, pelota, lehenengoa, Animo, zorteon. Garrik asko. Beno, lehenbiziko pilota. Zer iruditzen zaizu, erabaki taktiko hori, Antion? Hombre, a ber, teorixan bai, teorixan esaten dago, eure diela bikote jotzaile eta pelota motela asko kokatu bidabela, baina, bueno, aurrekuen ladutxe eta gorkan kontra bardin esan eban, eta aldrebez kokatu ben, eta, bueno, hemen gaur egun ez dago azmantzerik, Javier. Hauek gaurko partidako datuak dira, ez txapelketako orokorrak, gaur eginak 9 ditu Johanek, galduak 4. Atzean egin ditu 5. Jadaz bat. Eta txula bat ere bai. Arbek. Eginak 6. Galdutako bakarra berak erabakitako tantoen eguneko 86 aldeko. Biparetaz 2 egin ditu. Sakez bat. Bueno, ura galdutzat zenbatu beharrekoa zen. Jadaz egindako bat ere bai. Orain, sartze handia. Pilota garbia zuen, eta ura sartuta dena alde. Bai, eta tanto aldrebe samar joatu da, bez? Bikote hori pelota barrixata dau, barrido paseu jakue behin berriz esaten gabizena, Manzin erreztue bixen tartera jausik jakue, Imanolek estotelak ondo berbain Johanei, eta gero Imanolek errebotin, bipareta botati erabaki dau, jakin da belako Jokin zuzenien aurrera zoiela, eta Jokinek ezin sartu eta aukera paregabi galdu dau, zeta aurretik azteko. Hablando. Voy atrás. ¡Tú! ¿Qué? ¡Aguanta! ¡Bien! ¡Ahí te voy! Gaiztotu gintzaio, bana! Azerre Johan. Eta tanto ikustitxe, Xabier, ez dakindik peloti aldatu da ben. Neuk ere ez esango nuke. Ez, pelota hori asko urten da, eta... Hau ez da pilota berria. Pelota bardina bota dago epaiek atzerut, así que ez. Imanolek esan du peloti aldatu bidala, baina... Johaneke konbentzidu dago ez aldatzeko igual. Argi dago, Johanen iritzia nagusituela azkenean, edo Johanek esan diola ez nik hau behar diat, honekin nabilek eroso, edo ez dakitz, Imanolek elkarrizketan bigarren jokoari ekin baino minutu bat lehenako konbentzimendu oso. Esan digu, lehen bizi pilota aldatu behar dugu. Niri burure torteaten gauza bakarra da, Johan zakian bilurri zetie, hiru pasata daitxuleko, baina lehenengo zetin zaki oso ondo eta da, Jokinek erreztuen usto tanto bat edo itzela bakarrik, horren bilurrik euki biherrik ez dauki, baina, bueno, zetan hasiera honek esango zia ber azmau da benala, ez? Aire! Dentro! Voy! Barru aurreratu egin da Johan, eta erasora pasatu. Dale! Horri! Asko behartu duenen. Bai, hor, egizea Johan bera pelota honekin minazko itzen da bilela. Baina nik ulertu nahi Imanolen ikuspuntu zala gu nagusi sentitzega, dominantzaile sentitzega, eta
pelotiek gero eta bajuago izen aurkaritzen mingitxe ingoztu. Ez da horren beste berak mineitxie pentsau, baizik eta aurkaritzek guri minik ez eitxie, eta holan tantue harina berando lortuko gu. Baina, bueno, momentuz pintzet beste taktikie aurrera ruti erabaki dabe. Lehen da biziko joko osoa pilota bat eta berarekin jokatu dute. Hori garaibateko Lopezengan pentsa ezin litzateke. Eta Gerniken gitxia ondino. Ze hamen marketen dau berak diferentziak eixen, beran errebeze indartu horrekin. Imanol, veteranoa da oso, urtetan aurrera doa, urteak inorentzat ez dira alferrik pasatzen, eta lehengo ahalik ez dauka. Eta horrela ulertu beharra. Noski, gaur lehenbiziko joko osoan, hasieran aurkariek ateratako pilotarekin jarraitu izana. Eta baita bigarren honetan ere. Bai, eta lan da guzti, berari urtiek aurra juego zen moduen, materi salabe asko aldatu da, berak 24-25 urte zeukenetik ona. Ordu negu esan pelota barrisek, eta gaur dugu esan pelota barrisek, ez dauki ibilbide barrile. Ordu pelotak askoz be motela hauek ziren, eta esportu gehixen bizan atzeko ormana heltzeko gaur egungo pelotak bizitza hauek dira barritzen. Eta horrepe laguntza hotze ez, alanda guztia talko leuke barrixe, eta ezain beste esportu egin biharreuki errebotera heltzeko. Alegia gaur egun lan gutxiago behar da pilota bizitzeko. Bai, eta barritan be pelotie bizitza hau da, pelota honek eta hau indala 15 urte Gerniken erabiltzen pelotak ez dauk ezer ikusirik, askoz be bizitza hauek. Ordu negu esan bizitzenak, oin erabiltzen diren barri hauek, bestekuek ez daite izango ziren be. Errebese ondo Johan, eta orain gutxirekin asko lortzen ari dira, hausten ari da partida. Bai, nik ez dut, azkenengo tanto horrek min handixe jotzela bikote naranjiai, batez be Jokin Arbei, ikusi dugu ez, ezak erreztuen oin be ez dago asmau, Johan oso erretzel du jako, eta Manzi batzien gatu da, ez, paliz handixe hartu dugu lehenengo zetien, Jokin zak erreztuera zaten da nien, tantu amaitutzat emon dau, zen dau, ia tantu amaitzen den, ez dago amaitzen, baina Jokin hartuko dau da. Jarraitzu baleu pizkat, pelota horretara heldu alko zan, baina ez dau jarraitzuzte. No sé, hablando ahora. Esfortu epe ekonomisa beti dira. Aire, tú. Ay, ay, ay. Atzera Johane. Voy atrás. Tú. Venga, Johan. Aire. Sale, sale, sale. Zona, altura. Los dos. No. Ja. Baina gero txapara joan zaio. Venga, venga, venga. Atagarra, lokartu bari, bale? Honen kontra dana bigu, Bale, venga. Dana, batez be aziertu ebida eta hori da ez da bizen eukitzen bigarren zeta zer honetan. Esan. Einautzalegi daukata aldamenean puntista bera ere, Arberen kuadriakoa, Einautza aurreko setori irabazi ez izana agian orain nabaritzen ari dira, ez da? Igual, oin igerrikoa, ez da, peni izen da ez, lehenengo zeta, olako tanto luzi joatu ero, danok ospatu tantu, gure aldi izango da zen moduen, baina, bueno, peni ez, azkein barrak edo telebizta horrek esan da kontrako izen da, eta ba, peni, oinia zelan kudatzen da hori zet galtzie, eta ba, ikusiko, ez? Bonda, pixkat hotza zizela, baina, a ber, buelta motemazkia, lortzen bada bigarren zeta birabaztie. Eurak aurre ez daukate ezer erakutsi garrik prometi datozelako, bikote honek ala ere aldarrikatu nahi du bere tokia. Erolanda, ez da ukiztan erakutzi ez ebet, ez? Bakigu dano zelako maiako pelotari handi zizen, ez programa jolaztu. Bakigu, goi maiako pelotari handi bizela, baina, bueno, ez, hemen programen bidez hartu di, baina, bueno, bestik eutua bez, erakutzi zer nahi ez, azken baten honek, ez da zer galtzeko, azko irabazteko, eta ba, haustot horren burrukanengo da, bela. Eskerrik azkeina. Aize guri. Einau Salegi. Iazko Proon txapelketan zure atzelari izan zena. Hori da, finalien oso gertu goginen ona heltzeko, pena bat izan, aurkarizek gogorre izkuen batez beste tamaieran, fizikoki bera igendun batez behin jaute berak, eta, bueno, pena bat izan bizontzako, baina, bueno, aurten behar jokatu da berak programa, eta suerte erik euki final eraltzeko, baina, bueno, hor dabil, maila oso nien. Eta oin ez dakit... Biru lau, Lopezena. Bigote naranjak barra eskatu dabe, no? Bai, Bai. Ni zuzen nien azo hartu, zer eskatu aldaben. Neu ez, pa.
ez dakit. Vale, Johan, mucho campo. Izan dituzte deskonexioak, izan dituzte elkar ulertze onik gabeko Javier, hementxe dauka Jokin Arbe eta berak esango digu zerre eskatu duten. Bai, nik bote bat bintxandu bete Imanolei motzela, eskumiaz edo rebezaz, ia topatzen daben. Eskerrik asko, Jokin. Bai, eskerrik asko. Fiskat, zera, arraro samar, deklarazio ez, eskumiaz edo errebezaz, ez dauka argi, nun izendan be, ez dakit, normalien argi badukezu bintze, badakizu ze pelotaka izendan, nun izendan, ze kuadrotan egondan, eta ez dakit, baliabide gisa motozuz ez, aurkitzeko, eskumiaz edo errebezaz, pelotaka danak banan behitzu biko die. Nahi izan duen, baina zuzenean ezkarago hartu, eta errepikan ere apenas legez kanpokorik ezer sumatu dugun. Beno, 313 pilotaka da daramatzate, gehien Mantzik berak, 96, Lopezek 92, Johanek 77, eta Arbek 78. Eta jokoaren araberako lanpanaketa. Badatoz berriro ere kantxara, Xavier. Arbe gehiago sartuko litzateke Albalu, baina Lopez, Alez, gehiago dira aurkariak. Beno, markagailua lehenean da, 6 eta 2. Ez dute beraz, zontzat eman. Markinarraren erreklamazioa. Ven un poco. Ea etenaldi luze xamarronen ondoren. Nola itzultzen den pilotari bakoitza, bikote bakoitza. Otra tú. Corre, va. Ondo jaitxia izan da, baina Arbek sartu eta atzera. Vos. Bien, Johan. Ven un poco, Háblame. ¡Aire! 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 ¡Yo voy dentro! Jokin. Barrura dotore. Oso dotore. Hori dauka honek, hori.
Bai, hor, Jokinek aukera horrek aprobetxau bitu, ez? Imanol oso atzien egon daia. Eta ezin dugu porkatu, gainera entzun nindugu, ez oso argi Imanolek Johan izaute jo boi dentro, orduen barruen badakizu leku handixe gelditzen dela. Alturaz bintzet konfunditzen espada, lehen pare bat bide konfundia moduen, ize ezinezko da Imanol dejada horretara heltzea. Abiso batera! Aire! Kusi beha! Aide! Atzera Arbek. Zetan! Arazorik ez Lopezek. Oi! Venga hor! Aide! Ez du pasa. Anoi! Aire! Zalo! Hormabikoa. Eskura eman dio. Eta orain Komeriak. Ondo! Saietxe digatzera, barruan izan da eta tanto ederra gainera. Bai, hor, Johan oso eroso ikustu pelota honekin, da igual, hortik etorri dabe bai ez, bikote hori zan erabakize, oso ondo jokatzen dabil, ja amabi tanto eitxuz eta bera dabil partiduan aginti hartzen. Eta seguramente horregaitxik erabaki dago Lopezek bai, bueno, pelota honekin jarraitzuko dut, segizu tantuek eitzen. Los dos, Bien. Tuya. Aire. Libre. Aire. Tú. Aire. Atzera Johanek. Sale. Aire. Yo dentro. Harrapatua du. Estás. Sokora jo du, eta denbora eman dio Imanol. Aire! Salen los dos! Sale tú! Tú! Horri! Aia sartu du Ormantzik! Aire! Oi! Oso behartuta ordea gorputzetik urruti geratu zaio. Eta besoa eta saskia luzatu dituenean sartu bai egin du, baina gero ies egin dio. Bai, hor, berak pentsau baino geisha korridu dago esker orman pelotiek, burrin gatuako eta ezin sartu eta atxe txiki horretatik bueltan bikote hori zendu. 8-3, 8. Jardunaldiko partida duzue hau, urrengoa Urtezar egunean goizean izango da. Gosh. Oh my gosh. Easy. Goitiaren eta Baskeren aurka izango dira. Xavier, armaietan baditugu gonbidatu zinez bereziak, 3 irakasle dira, gaur autobusa bete etorri baitzaigu, Angelutik, ez da, Katialin Gabon? Bai, Angelutik heldu gira, gure kolegioa Stella Maritz deitzen da, eta bai, 26 ikasle dira, eta guk bada kirora irakaslea, euskara eta ni musika irakasten dut. Claude, Gabon! Gabon! Nola sortu zen plan hau? Astapenean nahi ginuen bidai bat egin Gernikara, eta gero hasi ginen gogoetan zer bisitatzen algenuen Gernikan. Bistan da Gernikako bombardaketa, bakearen museoa, eta gero ideia etorri zen kirolaren inguruan zerbait egiteko, eta etortzeko Gernikako, beraz, jaialai zesta punta baten ikustera ere. Lourdes, buenas noches. Hola, buenas. ¿Cómo se lo están pasando? Pues yo un poquito nerviosita, pero los alumnos muy bien, mira, como lo podéis ver, muy bien. Nerviosa porque hay que decir que Johan es tu sobrino. Es mi sobrino y estoy aquí como profesora, pero también como familia. Nerviosita un poco, pero todo bien. Habéis hecho un plan redondo. Aquí lo hemos juntado todo. Eskerrik asko iruoi, mila esker eta jarraitu zestaz gozatzen, mila esker irukote. Mila esker. Angelutik autobuskada bete zale.
Eta horrein arte zale zirenak, zaletzeko moduko jokoa izan da lehen da bizikoa, bigarren honetan berriz ere pixka bat estutzerik lortzen duten, partidan sartzerik lortzen duten Arbek eta Mantzik. Dale, tú. Vos. Barrura. Mucho. Venga. Aire, voy. Aire. Yo voy dentro. Dale. Johan. Ondo Jokin. Ez du pasatu. Dale. Imanolek Mantzigai pasatu du eta bien tartera joan da pilota hori. 9-3. Bai, eta hor, nik uste dut Jokin ja total deskonfizaute dagoela, ez? Pare bat aukere aukitzu, bigarna gatxau esan, baina lehenengo hor, bosterdi kuadruen, eko kantxarritzen hartu dau, 8-3 galtzen zoi ez, lehenengo zeta galduzu, hor errematau emizu, tantu ebiatu bizu, errebotera errebizez botatien, ez dutu ezer aportetan, ze Johanen errebotien ezabiz ja ezer aprobetxetan, berak indartu errebotatzen dau, eta bera da bilmin gehiatzen, hor tantu ebilatu bidau, lehen Javierre pesaute, Javier Mentxagak, ez duke tantu emaitzu bizu, ez zelan eza amagostera sekulo helduko. Bost pasa eginak ditu jada Johanek. Hemendik aurrera, sake guztiak lautik zazpirako eremu horretan errenditu beharko ditu eta ezker horman ahalik eta gehien sartzen saiatu orain honetan aukera eman dio Arberi, garbia izan du, baina txapara, begira. Segi, venga, va, atzo falta. Venga, berriz, Venga, va. Base. Venga, ánimo. Txapien librau bame kanpora juako gainera. Venga, valiente. Bien los dos, Hablando. Estoy atrás. Voy. ¡Ole! ¡Mucho! ¡Aire! Los dos, Estoy atrás. ¡Tuya! Atzera Lopezek. ¡Ya! Y si no. Johan. Aire. Libre. Bien, los dos. Venga, Turie. Bien. Voy. Tuya, perdón. ¿Qué tal? ¡Ale! ¡Ya! ¡Enfi! Arberen errebotea. Imanol. ¡Ale! ¡Pasa! ¡Estás! Ondo. Bien. Inés! Gorputzera etorri zaio abiadura hundian zijoan pilota hori eta ez dio denborarik eman Arberi. Bai, eta hor, ikusego Jokinen etxipen arteize ez. Ez da usulorik topetan, ja konbitxantzi pizkat galdute, rematiek itxako zondo urtetan eta etxite total. 11-3. Ez du sekula jakinen. Gauzak zer nola joan zitezken. Lehen biziko jokoa. Laranja koloreko bikoteak irabazi izan balu. Baina Arberen hormabiko ura txartzat eman dute epaileek. Berrikuspen eskaerak ez du deus aldatu eta bigarren joko honetan nagusi dira Johan eta López. Busca aire. Venga, topa Dori. ¿Qué tal? ¡Ay, o si no! Sale. ¡Sal! Altura. Barrura. Libre. Corri. Dos, Aire. Imanol eskuinez, aurrean botea ginen aztera. Zubira nahi. Dale, asko Jokin.
Jokinek, beste errebote bat, eskuinez. Ondo Mantzi. Pasa. Bikain. Bai, hor, Jokinek aire sartie saiesten da benien inderrazko emote hotze, eta lurrien pelota hori asko da, peloti bizi dauia. Eta Mantzi orokorrien lekuzkan porrapeten dau. Ez beran akatsa egin, baizik Johanek emototzen inder horrekin peloti oso arte daudelako. Eta baztertu ere egin du gainera oraingo honetan, pasa ez ezik. 12-4. Dale, Johan, se abre bien. Venga. Solo. Abarro. Dale. Kanpora. Venga, Johan, Dale, Venga, sinestu, Sinestu. Venga, Ima, venga, vamos. Lanerako gonbidapena egin diote elkarri, lanean jarraitzekoa. Ahora. Hemen duzu Imanolen azken pilotaka da hori. Orain honetan, ezker hormarik jo gabe. Zuzenean, kanpora joa izan da. Aire. No puedo. Atira. Aire. Gora. No, Joaquín. 13-5. Vamos, campeón, ahora, dos, vamos. Hau, joko hau, irabaztea lortuko balute, sailkapen matematikoa lortuko lukete final aurrekoetarako lehenbiziko partidan larri ibili ziren. Oso hasiera kaskarra eman zioten partidari. Gero, irabazteko zorian ere izan ziren. Puntu bat lortu zuten behintzat, 2-1 galduta, bigarrena 2-0 irabazi, beraz 5 punturen jabe ziren. Duela ordu eta laurden, beste lau iaia sakelan dituzte. Arberen errematea txapara. Luzegi. Bueno, zuzenean. Arberentzat eta Mantzirentzat. Tantoa, ez dezake gehiago pasarik egin. Hori da, ondo, bastia. Venga. Txapa jundi dabe. Venga. Dios. Pixka bero jarri horrengo. Venga. Guasin, Venga, va. Akostando amatxu arte joki, venga, va. Hemendik aurrerako sakeak, Arberenak izango dira. Bederatzi tanto segidan egingo balituzte, izango luke, Johanek besteren bat ateratzeko aukera. Bueno, lehenengo inda, Bueno, lehen da biziko egin dute, bai. Sinistu, venga. Beste 8 behar. Bueno, lehenengo zetien beha malauta, edo jundi eta amalaune ipitxera heldu die. Oingun segaitxik ez. Venga, entra sin miedo. Vale. Sarradi beldurrik gabe diotxa. Aire, campeón. Lópezek. Guasin, venga, Jokin. Va, Venga. Busca ahí. Venga. Venga, izquierda no hay. ¡Voy! ¡Venga, chula! ¡Bien! ¡Aire! Ez da txulara heldu. ¡Aire! ¡Venga! ¡Aire! ¡Lento! ¡Voy! ¡Vale! Luze. Eta Luzegi. Mikel Mantzixidorren errebeskada hori gora joan da. Lehen biziko jokoan gauzak zail izan eta gero. Bizi-bizirik heldu dira joko hartako. Azken tantora 45 pilotakadako tantoa jokatu dute gainera. Aukera etorri zaio Arberi, baina epaileen iritziz.
eta Jonen ez ere. Kanpoan izan da erremate ura eta bigarren jokoan askoz gehiago izan dira favoritoak. Ba, hain nipentze dut zeta maiera horrek bigarren zetan dinamikien marko da bela, ez? Seguramente ona izen bazan eta zetako naranjak irazi baben, bigarren zet ezberdin bat ikusiko den duen. Horrek ez da nahi izan horitzek iraziko ezbenik, baina, bueno, batez be animikokin nipestot, batez be jokin asko bajatu dela, artik aurrera ez da bela pape behiaz mau batez bera zuen, eta, bueno, pena bat izan da. Dena den, beste itxura bat eman dute lehenbiziko partidarekin alderatuta. Bai, zalantza barik ez, nipestot gaur beste gogo batekin jungo diela etxera, ez, bintzet partiduen lehiatu indabe, pena hori eukiko dabe, ez, hain gertu ikusi zet hori eta gero holan amaitzie, baina bintzet agoza pare hobe batekin jungo di etxera, eta bintzet azkenengo partiduen, garaipena lortzen zaiatzeko beste moral bat. Jendartetik pasatu dira Johan eta López lehenik. Arbe eta Mantzi ondoren. Ez, Arbe eta Mantzi aurretik, edo beste norbaitetik pasatuak izango dira. Behintzat denak ere elkarrizketa seteran zabiatuak. Hortxe uzue partida honetako emaitza. 2-0 irabazi beharra zaukaten Johanek eta Lópezek. Besteren menturan geratu beharrik ez izateko, matematikoki sailkatzeko eta lortu dute Larri ibili baldin badira ere. Larri lehendabiziko jokoan bigarrena erabat kontrolpean izan dute. Urrengo hitzordua esan dizugu egun moduan, bueno, hemen astelen gauak izaten dira, baina datorrena desberdina izango da, datozen egunak ere oso bereziak izaki. Urrengo hitzordua eta goiz partean 11:00 San Silvestre egunez, urte zarregunez izango dugu Ladutxe eta Del Rio Goitiaren eta Baskeren aurka. Olaran eta Del Rio, bai, barka. Olaran eta Del Rio Goitiaren eta Baskeren aurka. Eta, bueno, Olararen berragerpeneko partida izango da gainera. Izan zuen lesio larriaren ondoren. Eta, ze jokorekin itzultzen den. Beran berragerpena dan. Ez daukete beran berri askori, baina benetan jokatzeko gai dan, eta ze maila emoteko gai dan jokatzeko gai bada, ez? Azken nien, denpori da jokatu ez da bela, ize urte erdi, eta lehenengo hori, esan dutena, ez? Lehenengo jokatzeko gai dan, eta gero jokatzeko gai bada, ze maila emoteko gai dan. Ea zer dioten irabazleek. Sí, pero tengo buenas pelotas y no justo al fondo. Pero yo también al final, si no te comunico, también te quedas tú ahí. Entonces yo te tengo que hablar, ¿entra o entro? Sí, pero tengo una pelota que me va afuera. Bueno. Eso no puede ser. Sí, bueno, que pase ahora, ¿no? Sí, pero... Venga. Bere buruarekin autokritiko Lapurtarra utsegindakoak gogoan dituela. Imanolek berriz elkar ulertzeari buruzko aipamen bate egin du eta horretan badute zerrobetu noski. Hor dituzu irabazleak. Bai, Imanol, Johan, lehenik eta behin, zorionak bikote. Eskerrik asko. Helburua lortu duzue, finalerdietan zaudete. Bai, bueno, hori izan gauzarik zailena eta partidak horrela dira, ez? Lehenengo zeta iaia galdu dugu eta horrela izaten da pelota. Johan, objetivo conseguido, pero ha costado. ¿Qué os ha pasado en el primer set? No sé, estábamos muy bien en el primer set, con 4 o 5 puntos adelante, pero poco a poco hemos perdido la confianza y se juega un tanto. Cuando ha acabado el primer set, Imanol nos ha dicho que ibais a cambiar la pelota, pero no la habéis cambiado. ¿Qué ha pasado? Hemos pensado los dos que podía ser mejor con pelota nueva y fría, pero al final hemos dicho que vamos a empezar con la misma pelota y hemos hecho algunos tantos y hemos seguido. El segundo set no ha tenido nada que ver con el primero y has hecho 5 pasas, Johan. Sí, hemos empezado bien, 5 pasas, pero con confianza hay que sacar y el último se va, pero así es.
Imanol, igogailuan goraka etortzen ari zinetela, elkarri esaten ari zineten, elkar hobeto ulertu behar duzuela, akatxo batzuk egin dituzuela, baina eskerrak gaur egin dituzuen eta ez finalerdian. Hori da, oain alizan da katxak edukitzea eta partido irabaztea, hori hemendik aurrera zailagoa da. Beraz, gaurtza momentua egiteko denak eta hortxe geratzen diren. Ba, zorionak bikote eta zorteon finalerdian. Eskerrik asko. Zorionak, Johan. Yes. Beno, ba, finalerdietan izango dira, baina ez dakigu noren aurka jokatu beharko duten finalerdi hori oraindik, ez dakigu ze postutan geratuko diren ere eta. Beno, ba, elkarrizketa setera orain galtzaileak joango dira, baina haiek inguratzen zaizkion bitartean, ikus dezagun gure aburuz partida honetako tantorik hoberena izan dena. Seina zijoa zen. 6 eta 4 joan eta gero 2 tanto jarraian egin dituzte. Horiek eta gero hau gertatu da partidako 13. kintzean. Antzik, errebesez, eutxi. Lopezek atzera. Errebotea, Arbek, barrura. Etorri esan dio, Arbek, Mantziri, 10 errebesez. Mutrikuarra, eta begira zer egin duen Johanek. Oso pilota zaila zuen, bere burua lurrera bota beharra izan du 8 bederatzian, ikusi du eramatera joate utxarekin saltuta geratuko zela, eta haze errematea egin duen Antxon. Bai, hori da, horre, nik beste dute konstiente zala, Jokin Arbe aurrera jungo zala serie baten moduen, pelota hori aire bilatzera, eta bueno, ipare eta botati erabaki dau, oso ondo urte dute, eta tanto ikusgarri xe. Horixe izan da gure aburuz, partida honetako tantorik hoberena, ane. Bai, mentxe dauzkate galtzaileak eta esan behar dugu Xabier txalo artean jaso dituztela, txalo zaparra da ederra jo diela ona heldutakoan, baina nahiko burumakur Jokin gaur helburua ez duzuelako bete, ezta? Ez, irabazti esan gaurko bide bakarra, bueno, ez dugu lortu. Eta, bueno, zelan esango zupa, rokanrola ez da rokanrola ez, desafinau barik. Baina, bueno, gustot momentu batzutan, bueno, nota honak ikutu dauzela, baina antxe amalaune desafinau indot. Ez da eginiko nahi txarri izan da, baina, bueno, juezako lan erabaki dabe eta hortxe junjaku partidue. Mikel, lehenengo setean elkarri esan diozue, sinestu, hortxe eskura izan duzue, bigarrenean ordea, lehenengoa galdu izana, nabaritu zaizue. Bai, lehenengo setean amaeran eurak irabazten ziguazen bentajea itxio, tanto lana etxia zala klabia basakigun, tantuak einala konfiantzia hartu bisok elkarrekin siniztu eta gero azkeneko tantua suerte txarrez, kanpuan bita duela esan dut, ez da izan dan, eta nik uste bai eukio ala eragina horrek ez, bigarren sete hasieran. Jokin, oraindik beste partidu bat tokatzen zaizue, jokatu behar duzue, urtarriaren 22an, Ladux eta Gorkaren aurka, programa irabazita heldu zineten ona, ez duzu ezer erakutsi beharrik, baina beste aukera bat daukazue, zenbat balio duzuen erakusteko. Ba, idu eipes, ez? Bueno, behin horako maia aldute, beti goten da, zer erakutsi, ez? Azkenien, bueno, guia zerotik azigaz, lortu zan, eta hau gutzako txapelketa barri bat izen da. Egixe da, bueno, bestiek beste rodaje batzu batzea zauzela, gu, bueno, 8. bikoti gazela, baina, bueno, ikuskizun hon bat emotera urtengo dugu, daukegun dara emon, Mikel Dalni hortan, bueno, lan ibiltxe gabeti, eta hori izango da gure helburu, Ba, bikote, gure aldetik zorionak egin duzuen lanagatik eta animo hurrengorako. Eskerrik asko. Beno, azken partidan garaipena lortuko balute ere luke sailkatzeko balio gonoski, orain arte jokatutako biak 2 eta 1 galdu dituzte eta punturik gabe dira, 3. jardunaldiaren atarian, baina 2. honetan lehenbizikoarekiko beste itxura bat eman dute, beste joko bat erakutsi eta lehenbiziko jokoa erra izan da gainera, emozioz gainezka izan ditugu hemen gauzak, ea 3. are gehiago goxatzeko aukerarik, zoririk eta modurik izaten duten. Johanek gaurko datuak 21 tanto erabaki ditu, berak gehien 162 alde, 13 egindako 8 galdutako. Atzean 6 egin ditu. Errebotean 3. Eta moztuta 2.
Arberen datuak. Bigarren set honetan, eskoz ere kaskarragoak noski. Egindako 8 azkenean galduak 5. Sakez egindako 2. 2 paretaz 2. Eta dejadaz 2. Lopezek 8 egin eta 3 galdu. Atzean 7 egindako. Nagusi izan da. Zabalean luz egindako bat. Eta Mantzik 2 egin eta 4 galdu. Lengoan oso galtzaile hasi zen, egin dituen biak atzean eginak izan ditu. Lengoan oso galtzaile hasi zen eta gero ezin izan zion egoerari bueltarik eman. Gaur beste hau zapore batekin joango dira bintzate. Dutxara lehenik eta etxera ondoren. Bero ba, honen beste ezagurtuko zaituztegu pilotazaleok, eskerrik asko Anton eta Ane eta lankide guztioi. Eta ostiral gauean eskupilotaz gozatzeko urrengo aukera. Donostian izango gara, Tano 3. narratzeko 10 eta 4 aurrera. Aze partida daukagun. Altuna eta Martija, Lasoren eta Arangurenen aurka. Puntu baliotsua oso azken putz ez geratzeko. Eskerrik asko, pasa gabon! Gabon pasa!